Ia ba, ariketa honetan baditugu bi polarizazio ariketak BJT transistore bipolarrarekin. Lehendabizikoan konfigurazio nahiko tipikoa, hemen igorlean ez daukagu erresistenziarik, beraz alde hortatik erraxago dela ikusiko duzu, eta hemen basea dago polarizatuta ez iturri batekin baizik eta VCC honekin. VCC edo iturri honek balio du hemengo intensitatea duta emateko eta baita ere hau polarizatzeko. Orduan badirudi ezberdina dela, baina oso beste erantzeko izan behar da. Eta bigarren kasu honetan, hemen bai, hemen daukagu RE, igorlean erresistenziatxo bat, eta honek pixkatxo bat zaildu behar du. Eta hau, gertatzen zaigunean, egin behar ditu ariketak, nik oraintxe esaten dizudan bezala. Vale, egin behar dugu alde hontan maila, eta ekuazioa egon behar da baseko intensitatearen menpe, hemengo intensitatearen menpe, baina lotuta dagoenez, e, prozesu berdina jarraitu behar dugu ariketa hauekin. Vale, ordene, hasi gaitezen, erditik entzen banaiz, hasi gaitezen orduene, ariketa hau egiten. Hemen, polarizazio bat, elikadura hau, erresistentzia balioak, eskatzen digute gauza hauek kalkulatzea da. Zirkuituko tensio eta intensitate guztia kalkulatzea. Beta ematen digute, egun da hogei, ados. Zer egin behar dugu hemen? Ia, hau amasei voltio baldin badau moztuta ez dago behar. Probatu dezakezu oso erraix, baldintzaztela betetzen, oso erraixan da bazteko. Eta hauek ere probatu behar dugu beti aktibo. Ja martxan dagoenean transistorea, probatu behar dugun lehenbizikoa beti aktibo izan behar da. Eta ez badago aktibo orduen asetuta. Orduen, aktibo suposatzen badugu, zer, marraztuko dugu eredua, orain arte ez nabile eredua marrazten, hau hasieran praktika hartu horretik, praktika hona da zuentzat, marraztuko dut. Hemen, aktibo baldin badago C eta E arteko mendeko iturri izan behar dugu, hemen C, hemen E, eta hemen basean 0,7 voltiko iturritxo hau, 0,7, eta hemen txedaukagu hau, basea, hau izango zen transistorea, hemen lurra, eta hau konektatuta onutza berriz. Hau izango zen aktibo eredua. Hemen erresistentzia bat falta zait, Marko, ia, ezagatu. Hemen erresistentzia bat. Hauxe, RB esango diot, bere balioa hor dago, eta honi RC, eta zirkuita hauxe izango zen. Bale, begiratzazu hemen zein erraxa izan behar den, hemengo intensitatea kalkulatzea. Hemen 0 voltio, hemen 0 zazpi, hemen ome eginda, kalkulatu behar diogu. Beraz, igual, praktikoa da eredua zuk marraztea, bale? Kalkulatu ezagun bai. Hemen ome egiten badigu RB resistentzia hori, atera behar zaigu IB, hemen dike sartzen dena, IB, edo hau bera dela, transistoreari B muturretik sartzen zaina, izan behar da. Ia, nodonen tensioa, amasei. Ken beste honena, zer badaukagu hemen? Hemen 0, hemen 0 zazpi. Ken 0,zazpi, suposatu la asetuta dagoela. Aktibo, barkatu, aktibo. Nazten ez beste transistorearekin. Zati, irresistentzia honen balioa, bosteun damar, kilo onbio. Eta, hau kalkulatzen baduzu, ateratzen dira, hogeita mar mikroamper. Bale, IB kalkulatu dugu. Hori zer, aktibo baldin badago, intensitate hau IC, izan behar da, beta bider IB. Orden jarraituko dugu aktibo suposizionekin, gauza hauek kalkulatzen, eta gero, tensio hau, altua baldin bada, orden horrelaxe dago. Ia, kalkulatu ezagun, IC dela beta bider IB, kasu honetan eunda hogei bider hogeita mar mikroamper, eta hau ateratzen da 3,6 miliamper. 3,6 miliamper. Kalkulatu intensitate hauek. Zer gehiago behar dugu kalkulatzea? Bueno, intensitate hau IC izango zara. Hau IC, edo teiturren jartzen duena, kalkulatu ezagun erresistentzia honetan erortzen dena, VRC. Berdin, zuzenean kalkulatu ezaketu VC, baina, nahi dut bengoa kalkulatzea. Izan behar da. IC, horti pasatzen zaiona, bider RC. Orduen da, 3,6 bider amar ber minus iru edo miliamper, bider RC-ren balioa 1,zortzi kilo ohmio. Bider amar ber iru, eta hau honekin jaten da, eta hau ateratzen da 6,berrogeita zortzi voltio. Horixe da. Hau da, resistenzia honetan erortzen dena. Beraz, VC izango zen VCC, ken VRC, berdin, 16 voltio, bene unitateak faltatzizkit, ken 6,berrogeita zortzi voltio. Eta hau, atera da, 9,52 voltio. VC. Kalkulatuta. V0 voltio denez, ikustazue VCE argi da 0,2 voltio baino altuago dela, beraz, aktibo dago, ederki, ok. Horrelaxe dago, eta zirkuito honen ebazpena osoa hau izango zen.
Bale, nahiko tipikoa ariketa hau. Asko errazten du hemen erresistentziarik ez izatea. Goazen orain onutza. Antzeko ariketa bat, beste erresistentzia batzukin, dena kalkulatu beharko dugu, beste baliotzukin, baina erresistentzia hemen. Hemen berdina, moztuta ez dago behar zen. Hoi voltio gabitzen sartzen, hemen intensitatea egon behar da, moztuta ez dago. Sartzen baduzue, sartzen baduzue, ebakidura eredua, hemen izan behar dugu, hogei voltio. Hemen hogei, eta hemen 0. Beraz, VB hogei, 0 zazpi baino gehiago da, beraz, moztuta ez dago. Hor, suposatu dezagun, aktibo dagola, aktibo dagola. Ordu, marraztuko dugu berri zirkuito osoa, launtuko digu, askotan kemene ez dute erabiltzen, baina hasi egiten bai. Hemen, hogei voltio, VCC, RC jarriko dut hemen, lareunda irurogeita, bale, aktibo baldin badago, irurogeita mar, beneko intensitate iturria, IC ematen duela, berdin beta bider IB, beta ere ematen digute, eta tal, bale, hemen kolektorea, igorlea eta basea eta igorlean artean 0,7 voltioko diodoaren voltio hauek. Hemen basea, eta hemen orain ez daukagu lurra baizik eta beste resistentzia bat. Honek pixkatxo bat zaildu behar du, baina hauek, ariketa hauek horrela egin behar du, nik hautsi egin behar duan bezala. Eta hau RB. Bale. Hogei voltio. Orain hemen ez daukagu 0,7, akatsa askotan egiten duzu. Iturri hemen ikusita, hemen 0,7. Ez zazuela hori egin. Gogoratzaz ez zirkuitotan, lehen partzialean zer egiten genuen. Izendatu hemen VE, eta ez dakigu zema balio duen. Hemen daukagu VE gehi 0,7. Bale. Zer egin beharko dugu hemen? Hemen maila oso erresa zan. Zer hemen genuen 0,7 zuzenean hau 0 zelako. Ba hemen hau egin behar duzu. Ia, begira. Hemen IB daukagu. Dala hemendik bera etortzen dena. Eta gero, hemendik I azpie daukagu, eta hemendik IC. Eta betetzen dute hau. Orduan, ariketa hauetan, igorlean errestentzia daukagunean, maila hau egin behar duzu. Hemendik hasita, basearen aldean maila hau. Maila hau. Orduan, hogei voltio hauek erori behar dira, bi erresistentzia hauetan, eta 0,7 voltio izan. Beraz, personatxoa jartzen baldin bete hemendik iturtzen, hau izan behar du. Ja, hogei voltio hiek, igual jarriko dut ekuazio osoa, VCC, erori behar da, edo VCC ken hemen erortzen dena, izan behar dela IB. IB, ez dakigula zenbaden, bider RB, badak ematen digutela, ken 0,7 jarri behar dudala VB, base igorle tensio bezala, diodo batena, 0,7 ken hemen erortzen dena, eta hemen zer erortzen da, pasatzen zaion intensitatea bider R azpie. Eta multi guztioik hor erortzen dira. Ben Kirchhoff, KVL egitezakegu, edo horrelaxe, personatxoarekin dena zerkatuz, hogei voltioek erori behar dira bi resistentzia hauetan, eta 0,7 voltioetan. Bi ez ezagun, IB eta IE. Bale, baina hemen, Kirchhoff egin dezakegu, eta hori xeta egin behar duguna ariketan mota hauetan, Kirchhoff egiten baduze, ikusten duzu dela IB gehi IC, biak sartzen direlako, eta IB eta IC arteko erlazioa eri baldima da, IC jartzen baldin badugu IB menpe, beta bider IB, horrela segeratu behar zaigu. IB gehi beta gehi bat. Orduen, hau da IE. Orduen, IE hau. Hemen sartzen baldin badugu, ekuazio honetan IB daukagu ez ezagun bakarra. Vale, orduen hau. Ebazten dugu, eta kasu honetan, hemen ateratzen da, hause, IB berdin, 35,3 mikroamper. Mikroamper. Listo. Intensitatea kalkulatu dugu. Truko honekin, gogoratu egin maila hemen, hau, aztu gabe, maila, ariketa hauetan horrela egin, maila, eta gero, Kirchhoffen erlazio hau sartu duntza. Vale, IB kalkulatu dugu. Orain zuzenean, IC kalkulatu dezakegu. IC da, beta bider IB, eunda hogeita bost. Bider hogeita bost, iru mikroamper, eta hausi, atera zait, 4,4 miliamper. 4,4 miliamper. Listo, beste balio bat kalkulatuta. Horin ikeratzen da, aktibo dagola konfirmatzea, horrela segon behar da. Bale, horin jarraitu ezagun. Igual, igoko dut, goroxo. Venga, VB kalkulatu ezagun, VB, nola kalkulatu ezagun. Tensio, nola kalkulatu ezagun. US, IE bidera hau gehi hau, edo egin dezakegu,
VB, ere bai egin dezakegu, nik egin duan bezala, goitik hasita, hogei voltio, goiko hogei voltio horiek, ken erresistentzia honetan erortzen direnak, ken, bueno, igual jarriko dut, ekuazio osoa, V, CC, ken IB, bider RB, izango zen, beraz, hogei, ken IB, hogeita hamabost koma hiru mikroamper, sei hemen, argiago, hogei bider erresistentzia horren balioa, berreun da irurogeita hamar kilo ohmio. Eta hau ateratzen da, ian marko, ez, hamar koma bost voltio. Venga, hau baldin bada hamar koma bost, hau hamar koma bost ken 0,7. VE da, VB ken VBE, berdin, hamar koma bost ken 0,7, berdin, bederatzi koma zortzi voltio. Venga, beste zerbait kalkulatuta, eta azkenik geratzen zaigu VC berdin egin behar dugu. izan behar da, VCC ken erretzen erortzen dena, vale? VC izan behar da, VCC ken IC bider RC, berdin. Hogei, ez? Hogei. Ken IC, lau koma lau miliamper, lau koma lau bider amar ber minus iru, bider RC dala lareunda irurogeita hamar ohmio. Eta hau ateratzen da, amazazpi koma bederatzi voltio. Listo. Ia, orduen zen bada VCE. VCE da VC. Ken VE, berdin amazazpi koma bederatzi ken E. Amar koma bost, eta ikusten da 0,2 voltio baino gehiago dela. Beraz, ok, aktibo dago, eta emaitza guztiak hauexek dira.